taldea etorri gara gaur Zumaiara, eta herriko bisita ordinario bat egitea, ez? Normalean, herrietara bisita egiten dugunean plan berdintxua eramaten dugu aurrera. Plan horren helburua da, udalaren eskutik, alkatearen eskutik ezagutzea zeintzu diren erronka eta helburu nagusia kasu honetan Zumaian, eta 3 arlo nagusi jorratzen ditugu, normalean, alde batetik eta nagusiki hemen Zumaian gizarte politiken inguruko planteamentua, beste batetik baita ere ingurumena, natura, kasu honetan baita ere geoparkearen ikuspegia, eta 3. izango litzateke arlo ekonomikoa. Orduan, 3 atal horietako bakoitzean, planteamentu propio dugu, proiektuak ezagutuko ditugu, egitasmoak, eta aldortate behintzat, gure ikuspegia da, zertan bultzatu dezakegun elkarlana foru aldundiak eta udalak elkarrekin proiektuak aurrera ateratzeko. Ikusita, markatzen ditugula lehentasunak antzekoak, eta orduan elkarlan hori bermatzea guretzako funtsezkoa da. Orduan, gaurko bileran horri hiltzen diogu. Nik gaurko komunikazioan batik bat aipatu nahi nuen gizarte politiken inguruan ze berri dauzkagun, nik uste oso berri ona direla, eta hori izango litzateke San Juan egoitzan egiteko asmoa daukagun inbertsioa. Ja itxita daukagu, adostu daukagu, inbertsio hori foru aldundien ikuspegitik izango da 1.750.000 eurotakoa, eta azkenean egingo duguna da San Juan egoitza eraberritu, ondoko eraikina baita ere berritzeko eta eraberritzeko asmoa daukagu, eta horrekin egiten duguna da alde batetik zentrua baita ere araudira egokitu, beharrezkoa dalako hori, hori guretzako funtsezkoa da plaza kontzertatzeko momentuan, importantea da zentru batek araua betetzea, hori bermatuko dugu obra berri hauekin. Gero, zabalkundearekin 6 plaza berri martxan jarriko dira, adostuko dira eta hitzartuko dira. Zentroaren sarrera bera berritu eta bakarra izatea lortuko dugu. Eta bestalde baita ere, ia itxita daukagu denbora taimina zein izango dan. Taiminaren hasiera izango litzateke 2019an, horri lizitazioa eta exekuzioa hasiko litzateke 2019an, eta guk espero dugu 2020ko udan ja dagoeneko eraberritze lan horiek bukatuta egotea. Beraz, hori ja lantzatu egiten dugu, martxan jartzen dugu, eta guretzako hori oso importantea da. Ez bakarrik planak azpimarratzea zeintzu diren, baizik gero ejekuzioaren datuak eta konpromiso zehatzak hartzea. Eta nik uste dute hori udalaren partetik importantea dela. Hitz politikotik aratagoia, edukitzea taimin jakin batez. Nik gero esango nukena da, gure gizartearen arazo oso importantea dela zahartze prozesua, eta horregatik, egia da, Zumaian beste egoitza badagoela, baina iruditzen zaigu azkenean San Juan egoitzaren berritze horrek ekarpena egiten diola lurraldea daukan zahartze prozesu horri. Alegia, gero ez eta behar handiagoa ditugu, datuak izugarria dira, adibidez, kasu honetan, esan datzeko, Gipuzkoan, une honetan 50.000 biztanletik gora direla 80 urtetik gorakoak, eta aldiz, 2021an izango dira 78.000, alegia euneko 36 gehiago. Eta horietan, menpekotasuna duten pertsonak euneko ia 50 hasiko dira. Eguiko ditugu 25.800 pertsona 2021an menpekotasuna dutenak adinekoak. Beraz, irakurketa horren barruan ezinbestekoa du estrategia orokor bat edukitzea, guk uste dugu zahartzaro osasuntsua eta aktiboa mantentzeko estrategia bat eduki barra daukagula, gero pertsona horiek euneko 80tik gora nahi dute bere etxean mantendu bizitza, eta orduan hor badaukagu estrategia eta proiektua izena duna etxean bizi horretarako, baina horrek eskatzen duena baita ere da egoitzetan eta plazetan zabalkunde bat. Guk hartu genuen konpromisoa izan zen 300 plaza berri edukiko genituela legealdi honetan, eta maitek esaten zigun gaur bileran hortik gora joango garela. Baina guk gaur adibidez hartzen dugun konpromiso horrekin, 300 plaza berri horietara ekarpen bat egiten dugu 6 berrirekin hemen Zumaian. Nola nahi ere, guztun duguna da horri, gainditu ingo dugula zifra hori, beharrak ere hortik joaztelako.
Eta besterik gabe, nik hori azpimarratu, orain hasi berzeik ez gara egin, baina egun osoan proiektu diferenteak eta gune diferenteak ezagutu eta bisitatuko ditugula, eta gure helburua dela udalarekin elkarlana finkatzea. Proiektu horien eskutik, ikusirik egoitzaren arlo hori udalarentzako oso importantea zela, eta gaurkoan berri hona daukagu, adostasunera iritsi gerela eta proiektua martxan jartzen dugula. Gaur Zumaiarrentzako nik uste egun garrantzitsua dela, ze gaur hemen Markel Zumaia bisitatzea etorri da, eta agendan barruan albiste hau iragartzia zen bisitaren barruan sartu duen gaietako bat, eta niretzat gai garrantzitsua dela, lanian gabiltza Maite Peña diputatuekin legealdi hasieratik San Juan egoitzan inguruan urtietatik dekretua betetze zuen egoitza horrei zer irtenbide eman, eta niretzat borondati ondala Maite Peñaren aldetik eta ulertu du Zumaiarrentzat San Juan egoitzak duen balioa, ez? Bizi guztian ezautu duen egoitza izan delako, edo hor dakau, eta egia esan, eskertzekoa da hartu duen konpromisua Aldundiak egoitza dekretua betetzeko inberreko lan horiek aurrera emateko konpromiso hori, eta gaurkoan, Markalek esan bezala, temin batekin, ez? Proiektua ja inda dago, eta pixkat Markalek aurreratu duen bezala, 2020 udaran bukatzeko zeakin, ez? Intentzioekin edo egutegi horrekin, ez? Aipatu gaur egun 52 plaza ditun egoitza hau, 56 plaza izatea pasako dela, eta gehikuntza hori baino garrantzitsua dela, aipatzeko da baita ere, espazio maila ezberdinetan, piso ezberdinetan, lortuko dela gaur egun dazkan limitazio ganditu ingo ditugu eta aizialdiko espazio gehiago lortuko ditugu, eta baita ere egoitzan inguruan ere aizialdirako edo gune bat irabaziko dugu, egoitzak irabazingo du, eskaintzen duen zerbitzuan, egoiliarentzat. Eta gero bestetik ane baita ere gaurkoan gustatuko zaidan aipatzia baita ere, dakizuen bezala, San Jose auzoan baita ere igogailua egiteko asmoa daukala udalak, eta aurten obra horiek martxan hasiko dira, hil honen uztailean 17an eskaintzak aurkezteko epia bukatzen da, enpresen aldetikan, eta enpresa jaso ondoen aztertuko dira zein den eskaintzaik egokiena edo aproposena Zumaiarentzat, eta asmoa da irailean edo urrian igogailu berri horren hasiera ematea, hain urteetan auzotarrak eta egoitza beak irabaziko du baita ere irisgarritasunean, obra hori martxan jarriko dugu, eta epealdia izango da 6 hilabete, igogailua egiteko epealdia. Proiektu hortan, jatorrizko proiektu horrei intzaizkio aldaketa batzuk, eta aldaketa horiek izan dira pixkat San Juan egoitzai hobetzia, irisgarritasuna. Ze hasiera batean igogailu horrek San Jose auzoai batez ere emate zion irtenbidea edo hobetzezun irisgarritasuna, eta aldaketa txorrekin, indion proiektuen indion aldaketa txorrekin, lortu dugu San Juan egoitzak hobetzia. Horrez ekarriko du, bertako egoiliarrentzat, herrira jetxi eta beko plaza juteko errestu ingo du, eta ego bestetik ane bai, familiarrentzat, senitarteko entzate bai, bertan dituzten senitartekoa bisitatzeko ere errestu. Eta irutzegu bere osotasunean gaur hemen iragartzen den honek
albiste garrantzitsua dela, auzuai eta egoitzai ematen diola balio erantzi bat, eta bueno, nik uste dut hasieran esan den bezala, gaurko eguna nik uste dut gaur ematen duen albiste hau garrantzitsua dela Zumaiko herrientzat, ez? Eta besteik ez, bueno, egun nola pasatzen deun, eta markarekin, dazkaun beste, bisitatzeko, dazkaun beste puntu horietan, ezautzen ematen jau, herrian, gizarte zerbitzu aldetikan, beste alor batzutan ere, ezautzen ematen dugu gure herria, ez? Eta markelekin, pixkat jarraipen egiten dugu, eskuartean ditugun gauzak, algorri eremura iritsiko geha, dakizuen bezala, aldundiak urtietan lur sail pribatu bat eskuratzeko asmoak izan ditu, legealdi honetan posible izan da, eta, aldundira pasada lur sail pribatu hori, lur sail hori aldundira pasatziak helburutako basun, bertan, dakizuen bezala oso bisitatu dan gune bada, algorri eremu hori, balio geologiko garrantzitsu bat dalako, bertako flixan fenomeno hori, eta bestetik, paisaia beak ere dituen erakargarritasunagatik. Hor india, bisitari kopuru handia izaten du azken urte hauetan, erosio desente izan da, eta hor dakizuen bezala, eta bere prozesua eraman du gai honek, inda egokitzapen bat, bidezka asko zeuden gune horietan, bide bat eta egokitu eta bisitariak bideratu bide horieta, eta gehor dago baita ere behatoki bat edo naturalen osala erosio asko jasantzuna azkenen urte hauetan, hori inda pixkat egokitu eta inda egurrezko pasarela bat inda, horre urtean zehar ikasle eta bisitari asko izaten ditugu bertan, kate geruza famosoa dakau hor inguruan, eta algorri interpretazio zentroa bisitatzen duten ikasle askok gero bertatik pasatzen dira, eta horire egokitu inda, eta hor izango du bisitare bai. Gero bestetik San Juan egoitza bisitatuko deu, eta gero bestetik alor ekonomikoan, arratzaldian ja, Balentziaga Ontziola bisitatuko deu, eta duela aste batzuk botadura izan zen azken barko egiten ediana. Aipatzekoa da, mundu mailan lehen barko izango dela izokina bertan tratatuko duen lehenengo barkoa izango da, bertan faktoria bat edo manipulazioko planta bat egongo da, eta hor helburutako bada, izokina hartu pistifaktoriatatik, eta garraioan manipulatu eta portura iristen denean banaketarako prest egongo da. Aipatzekoa, mundu mailan lehenengo itsasuntzia izango dela teknologia horrekin eta izokinan tratamentua bertan iteko ingo dan lehenengo txarupa izango dela, itxasuntzi izango dela, eta alderri hortatik Zumaia intzindari izango dela, alderri hortatik. Eta bisitatuko da hori, eta horrekin ja bukautzat emango du diputatu nagusiak, Maite Peñak, bisita Zumaian.